Está. A ver, Ricky está aquí de gasta, va. A ver, protocolo agua en hemen garai, o sea, naturala o ketua. Au natura, au ketua, está? Ba ketua te hola. Zenek irabazi zen, ibaki bi eraman dituen, da bat aurrena gatuan, beste irugarrena. Bai. Ketua bai. Zer ditu zen? Irugarren. Irugarrena. Bai. Bale, oie, gola, moztu zak, da hola, gutxi gura bai, esplikatu iguk nola itekeen txapelketetan, nola, ze gauza egon behar dien, ze puntu atzeien, nola izateken. Bueno, txapelketetan, Aztan da kanpotik, forma. Segun nahi. Gero... Bueno, azala nola daukan, gero pastan kolorea. Pastan kolorea, lixotasuna, o begillak o nola esan. Begillak, oxe, begillak nola dituen, edo itxue den, edo batutan igual gretare bai. Bueno. Eta zer degona, adidez, kanpo itxura, ni bazke goitik eta behitik antzeko, oza, batutan hemen zapala eta hemen borobila, eta izan berdik oso bai, hausiok bikain, ez da alde batetik eta bestetik. Bueno. Eta adibidez, gero, pasta nola izan behar dik, ze kusi behar dago, bueno, kolorea... Kolorea dena homogenea samarra izatea, da kolore horixka bat. Bai. Eta gero azala ez hain beste markatzea igual. Bale, oza, ez azala asko ukitzia, ez da, lehor puntu hori, ez da? Eta gero ja, pues ja, usaina, gero textura, zaporea, regustoa, pixkat. Bale, eta gero, dire gehien balo nik altza txaperan emain unzaio eta hor gaztak gilean ikusi baluan. Bai, bai, bai. Bale, txukuna bai. Atea zan, bai. Asko ikasi nun gania, ze hain beste artistan tartian, eta hor txapelkete da eramateko ere, zai, esan berzea, batzutan jendea gustatzeko sortzi hilabeteko gazta, bestia hiru hilabeteko gazta, bestia iketua, bestia... Osa, azkenian hor desberdintasun asko zaudek, ez da? Bai, bai, azkenian jurau da ona, pues bakotxa bere guztua du, gu bezala. Eta, txapelketa eta eramatekenian ze pentsatzen dek, jura egua ize guztauko zakon, o ne ize guztatzen zaiteken? No, normalean guri zein guztatzen zegu. Bai, ados, ados. Bai, bai. Bueno, moztu zakoren pusketa, bai, probatu nahi diateta. Vale, hemen bota dira salda, azafraia botako jat, pixkat. Bueno, deitxo bota dira, bueno, hola, segat dituko bat. Botako hemen kuskusa, eta hu, egosten jarriko dugu. Eta gero salden duen bezala, elkartu ingoitu gubilak. Ba, erroi, ze gauza ona, bai. Ai, ama. Bueno, atzea, pasako ditugu gaztak, bezala, ez dugu zukaldatu, janda, jani biliko geha, eh? Zoriona, ze gauza ona, ai, ama. Ai, ama. Infernuko, jatik deak infernuko gazta. Bueno, zonaldean infernuko erreka, errota, dena daude, eta, bueno, gehi mata, hortik. Horregatik gan. Zonaldean jakiteko nengoa gara.